Bakizu zer, gaur mugimendu gogoa kotela. Eta hasteko dantza apur bat. Egunon? Bueno, Txutxin, eskuartean dagotzu 1995ko Oñatiko dantzako irudi horrek, ze ikusileke irudi horrean? Bueno, nik uste dut nahaztuta dauela. Jaia fiestaz euskaraz lehen izaten zienak, korpusak, aurreskua, dantzak, danak montaje bat egin ja. Orduan, gauza pila bat. Bueno, eta dantzei dagokizunez, ze dantza ikusilizke hor, ze ezaugarri dakoi? A ber, hemen dauz bat aldebatik fiestaz euskarazen ustetzen dago dantzaixak, eta dantzaixek dauz aurreskulerisa eta atzelarisa. Orduan, eta eurak urtetzen dago sokan, eta sokan datozela lehenengo egiten dago desafixu, dantzari bixen artia. Desafixu egin da gero, faten dira dantzaixak neskak etatea. Orduan, aurreskulerixak etate xau neska bateri, eta gero atzelarixak bebai. Eta atzelarixak eta bisek etate xauenean, eta iten dago bixen artean desafixua. Desafixu hori izaten da neskakin kruzauta, eta orduan da, zatean nok hobeto dantzik dauen bata bestiari. Eta gero atzenean, dana sartzen dira korruan, eta iken daue fandangotan iaria bukatzeko. Posturia aurreskuitzeko, desberdina. Baina dauz desberdinak fiestaz euskarazen eta korpus egunian iken dauenak. Ixetan diferentietia. Zeati da diferentiek? Posiblemente, maizu desberdinak bere teorizia ukiko debelako. Vale, eta hor gero ikusten da bai, kale jira eta apurate gaur egun igual galdu hau dauen zerbait ez, jarten dau bertan? Ez hori kale jiri da, seguru, por ejemplo, korpusetan, eta jaitean, etortezien, beste herri batetik bandia. Eta orduan, bandi ez zen, o kale zerrien, edo guko kale barrize, gomendio inguruan. Orduan, ze pasaitzen? Dodaletxea kontratu duzkio banda bat, kanpokua haitiarako, Oñatiko bandiak joatezan bila, bere lekutara. Orduan, kalezarria bada, bereti badator, kalezarria joatezan, eta gero, ara jotakoan lehenengo Oñatiko bandia, eta gero tortzen kanpoko bandia. Eta jenteak, normalmente, ara beruz fatezan Oñatiko bandiekin kale jiran. Eta bueltan, Oñatiko bandia etortzen normalian bakarrik, eta jende etortzen kale jiran, kanpoko bandiekin. Eta hori da, hemen bideo honetan ikusten dena, jentia nola datorren, momentu honen kale zerratik, eta seguru dana da, hori, kale jira hori dela, banda bat etorri dalako. Txutxinei aurre esan da, bakizu ezer? Nire buruari erronka jarri bizetela gaur. Bate matei leku berezi baten dantza ereikia. Aber lortzen duten. Eta leku berezi horretarako loturia Oñatikoen urte bereko beste irudi honeikan topauko dugu. Dantzako irudisak hemen be, sokadantzia Oñatikoetan moduan, eta beste hainbat pasarte. Areatza da, Arratian, Bizkaixan. Herriko seme Angel Sojo Ameriketara fan eta gizon importante modura bueltauzan, ama bizitaikera etorri zan baten 1925an. Hala kotxe darreria eginotzan herrixak. Oia ma, ze menditakoa da, hon ba? 1925. Kurioso dira, ez? Bai, horixe. Gure sarrentzat izango da hau. Honi karbolak, lehenagokoak.
Zaskotatu, Zu edadeko jentea jantzan, Baina hemen herria berdin dau. Eliza, Hori da, Eliza, baina Eliza da beti bezala. Hori da, pasatoz eta ez da aldatu, apurtxu bat, baina, bueno. Beko kalea, goiko kalea, eta dana dau berdin, osea... Monjak edo dire horrek, ez? Bai. Akusi, hementxe hau da. Bai, hau... Katxofea. Dantza belendik ona, bueno... Aldatu dez, ez? Aldatu da, ez? Ulertzen zuzu dantza kontuetaz? Ba ez, gitxi. Eta holako kontuetan ibiltzen orduan? Ez, ardiekaz ibilten az neu. Ardixekin? Bai. Ez hartzaina? Bai. Gazte, ez? Gazte, beha besterik ez daute. Ja. Eta ze etxean ikasitza edo... Ba, etxean ardiek, etxean behiek eta egon dire. Ardiek neki finin nauzen. 10 urtegaz erregala hosti izan neuri lehenengo ardiek jaunartze egunean. Da urti aurrera para nintzen ardiekaz. Bai, hartzei eskolan horre arantzasun. Aha. Ba, hor kurso bat ingindun da. Han ikasi zen orduan? Ba, gaztai egiten daula ni, bai. Da, ba, bueno, esplotazio diferenteak ikusite, bueno, ona da hori be bai. Eta hemen inguruan dagotu, ardixak eta? Bai. Zu, joan geike? Bai, joango gara ikusten. Guazen, venga. Zer egin za, ardixekin da beti etxe inguruan edo mendire eta bai? Mendire joaten gara. Ba, normalean ja mendien ongo ginen antxuekaz da arzuridunekaz. Baina aurten bedarra sobran dekoten ez da, hemen deko da zondio ez daite igual batxeakoak antxutu arte beste ape hemen dauko daz. Bedarra sobran daute aurten. Beko alboko baso baten aukio daz antxuek eta dauin etxera ekarri oguz sobran dau. Jatekoa sobran deko aurten. Bai, da, aurten beste lekoa izan da euri gutxi eta hemen ez da horren faltaik? Ba, hemen ez da duten faltarik, normalean. Hemen euri bastante egiten dau. Zegan dira haude zuloa da, hau errati da zuloa. Hau da, sarbie patxo. Eta Antxon, 10 urtezkero, beti ja ardixekin eta edo apura ze bilbide, ze bilakara elki duzu apurate hartzaintza mundu honetan? Ba, ez taipa, undio be etxeko kortan gabiz geu, eti behien korte izindana, apurren moldatute ardientzako. Baina, karo, egun bet ardideku zean leku gehu bestau. Da orduen ingurotena da urten nabe bat. Da gaztantegi betiteko intentzioa bebai. Geuk aldan ondori saltzeo txegu esnea zentralari. Da, karo, intentzioa da zentralari esnea saldute bestau estau saldide handirek. Da orduen intentzioa da gaztai egitea. Landa padarba guz asko bez behabuno, bastante ja ardigea beukiteko, baina limitazioa hori de leku faltea. Osa, leku itxixan faltia? Ba, kortean faltea, ukuilu esango zu ezebok, ukuiluen faltea. Eta noiz itxeko, ze espektatiba? Ba, aurtengo udeniteko, uin gauz hartute hor gaztenek, aproba oskue, proiektua aproba oskue, da orduen ja azteko intenzioagaz. Hemeti maiatza partean pasau, ba, junio aldean edo ja azteko intenzioagaz. Datorren kanpainarako ba, porbete martxe hartzeako ja pabioiak. Zeoin eskuz batzean duz ardiak. Baina intenzioa dabe ba hori ordeino bat ifintea, ordeñadora bat, ze ostean. Eta hori momentuan etxean zeu zapura eta arduri horiatzen duena edo etxeko bai, manejoa neuk da aitepe bai. Ja neu ibiltenaz. Aite jubilaute daute gehien bat neuk, gero beti laguntautzu baten batepa aitek da gero uden ba bedarrak iteko edo lokesea ba lehen guzuek eta holan ibilten gara.
Eta gustora, zure garaixan inako apustuakin, apura hartutako bideak gustora. Neu bai. Neburi hau guztetan jata, eta haude... Hau azkenean ez da behar bat, haude bizimodu bet edo forma bat, ez? Eta guztabin behaiatzu hori bai zen lotu eda. Igual gogorra dino jenteak, gogorra igual ez da behar lotue. Egun guztietan egon behar da hemen. Hemen ez da astebururik eta... Haupa, Antzon Iturriaga naz da ratitik nator da segitan noa ardikaz. Eta zugo miztein zema denporain zeben? Ba, segile de lau bostile edo izin zen kursoa hori, urteko kursoa egiten dana. Ba, ni biligintzen. Eta ze aporta dutzu, no? Ba, aportau maneju diferenteak ikustea igual. Maneju diferenteak, gaztaia egiteko, ba, keseri beten zelan iten dan gaztaia oine paeatzea neurtut eta instalazio modernoak ikustea, da manejo modernoak, igual geukiten du gehiago era tradizionalean edo, da ondo dator bai ikustea maneju diferenteak eta aportetan dauzeo zer ba hori. Hori hona da beti, gauze diferenteak ikustea, da ez norberenea bakarrik, gero diferente planteeta oso lan asuntoa. Azkenean, aurgan entzunen datu da, martxan jarri zanetik, okerrez doan hau 20 bat urte badia, eta 300 bat gazte edo pasaduia handik, eta bueno, artzaintza apurrate biziraupenerako eta apurrate indartzeko eta ez? Entzune ben, gero eta hartzain gutxi duzula, baina hobeto prestatuta. Ba, hori bai, da instalazio hobeakaz da ardige hau ez. Lehen hartzaige hau beha ardigitzi bakotxak. Unja pastore bakotxak ardige hau dekoz. Da hobeto prestaute bakaroke bai, lehen etxeazpiko kortatan produzitan zan eskuz batu esnea da hori azkenean oin kalidade hobeko esnea taraten da. Ardiepe gustura hau dauz. Ordeñoa dekozu, ordeño mekaniko hori aparatue. Orduen kalidadea hobea da, gaztaia be hobea da. Karo, gaztandegi beteko zu, da esabiz gaztai egiten lehen iten zan modun txabolatan edo da nadalakoa. Eska, pasei eskuin. Ez! Una! Pasagura! Bali! Neska una! Kerker, pasa, kerker! Bali! Eska, bali! Neska una! Kerker, pasa aurrera! Hildu! Bali! Eskuin, bali! Kerker! Pasagura! Bali! Neska una! Neska, kerker! Pasei aurrera! Kerker zea? Esker, ez naztuteko txakurre hondi apurbekaztea data ez naztuteko eskuin edo eskoin. Pasei eskoira da, pasei eskerrera, ez hori. Hori ez, kendu ite hotxe guzi ostean igual txakurre naztu. Neska, una! Neska, una! Pasei aurrera! Bale! Posin hau txakurrega ze hori suabe eroaten dauz, ardiek euro jaten da... Neska, pasei esker, kerker, pasagora! Mendira, bebeak iraten jo? Bai, neu aurreti debera bosteti. Bai, hori txakurre elegantea da. Txakurre, pastorian lagun honena da txakurre, Ostia, gurago txakurre hona dozena bat persona baino basoan, atxean da ibilteko. Honeke behar handi egiten dau, laguntza handie. Txakurbarik ez dau hemen ibilterik. Gente ibilten da, bai ardieko itute dekizalako lan. Eska, guazen! Uolan, guazen! Lana ite guztien izeko? Lar. Larrei? Horri ditintoari lar. Beti dauzen baten bategaz paretan basara berbaz, beti joango da errebanioen albora da pendiente. Beti agintako zeragaz, guztau iten jaki, Guztau iten dau txakurreko lar, disfrutau. Hala, Entxon, eskerri asko, ni neu mendira jateko, hemen nundi noa bilibioten jakiteko, hemen herrixan bada zerrep matez? Bai, Gorbeialdeako parketxea hemen dau, hemen Bizkai parteko parketxea hemen dau herrien plazan. Bertan esangozte igual nundik noa jandioten, Bai, emetik gora joan behozu, emetik gora edo handik gora be. Bueno, informazioa apura dartuko da, eskerrik asko, Vale.
Vale? Bai, Eskerrik asko. Vale. Argi gehiegi loa eusteko, izar gehiegi ezamesteko, lo hartuko nuela enuen benetan usteko, benetan usteko. 1984an izendatu eben Gorbeiako Parke Naturala. EAEko babestutako gunietatik handixena da, Araba eta Bizkaia artean banatutako 20.016 hektareakin. Ekologia eta paisaia aldetik aberastasun handixa dako Gorbeiak. Askotariko basuak, mendiko belardixak, arkaitzak, ezeguniak. Animalixei dagokizenez, parkeko ugaztun ikusgarrixak dira oreinak eta orkatzak, eta honekin batera bizi dira bertan azerixak, askonarrak, basurdiak, xaguzarrak, lepaorixak eta lepazurixak. Egunez, hegazti harrapakarixak dian zapelatza, mirua eta sarraskijaliak dian saiarri eta zurixa dabitz, eta gabaz, ontza edo on zurixa ibiltzen dira zer harrapoko. Gorbeiako tontorra 1481 metrokin Bizkaiko eta Arabako altuena ikur berezixa da Euskal Herrixan. Bere kokapen egokixagatik, Gernikako batzar nagusisetara fateko deixa handik egin izan zan adibidez. Bertako bizilagunen bizimodua baliabide naturaletara oso lotua egonda beti. Azpimarraketakoak dira, hartzaintza eta dagoeneko desagertuta dauen ikaskintza. Eta zela ez, Gorbeia beti izan da mendizalien topaleku kutxun. Bueno, hementxe, Pagomakurreko aparkalekuan, Gorbeiarako bidiari ikiteko prest, ia zer emutuzkun ibilbideak. Mendator bikote bat, aparkalekutin ekin batea urten duena, ja buelta hartuta. Ja zehoz esatuzkuen. Hola. ¿De dónde venís? De Valencia. Valencia. ¿Pasando unos días por aquí? Sí, toda la semana. Ah, ¿y os gusta? Mucho. Fuimos al Salto de Nervión y queremos ver esto, por lo menos hemos llegado hasta ahí, pues. Y ahora daremos una vuelta por el valle viendo los pueblos de abajo y mañana Mungia. Y Lekeitio y toda la zona de arriba. ¿Todo por Vizcaya o por Guipúzcoa también? Vamos a Mungia, del Lekeitio y Zumaya y todo eso, pero iremos a ver Bilbao mañana o pasado.
Maya y eso también, entonces. Y luego toda la costa, del Lekeitio hasta San Sebastián, toda la costa. Por lo de Lo que Juego se de pueda. Tronos y demás también. ¿Qué ¿os va? ha Que llamado, no, o si lo vamos a ver, pero yo ni lo sabía. Lo vamos Ya. a ver porque siempre ves imágenes de que ver y salía eso y muy bien, y a ver. Muy bien, gracias. Venga, de nada, tía, hasta luego. Hortxean boto. Tan atzerauan Aloña eta Aizkorriko mendizerra dana. ¿De dónde vienes? Desde Alicante. ¿Y qué te está pareciendo? Ah, estupendo. No me esperaba tan verde, o sea, sí sabía que aquí concretamente iba a estar verde, pero toda la zona, los alrededores y todo, muy bien, muy bonito. ¿Has venido antes al País Vasco? No, la primera vez, ¿Primera la vez? primera vez. ¿Para cuántos días y qué plan tenéis? Bueno, hemos estado en Vitoria, en una casa rural, al lado del pantano que se veía desde aquí. Ajá. Y ahora, después de esta tarde, vamos hacia Bilbao y luego San Sebastián. Vamos a hacer una primera toma de contacto. Para volver otra vez, ¿no? Sí, si nos ha gustado volver, y por ahora sí. Bueno, ¿y ahora qué, hasta la cruz o qué? No, vamos al refugio nada más. Aquí. Hoy hace mucho calor. Ya. Estamos aquí tomando la sombra. Comer algo y ya bajar, De paseo vuelta. tranquilo y bien. ya está, para Bilbao. Que lo paséis bien. Muchas gracias. Oin hemen ganau artean gauzela, Europako azkenengo behi basatisa betizu omen da. Eta Gorbeia da betizua dauen Euskal Herriko leku gutxixetako bat. Zer, biztakin disfrutatzen? Hombre, claro. Zer, sarri tortzen zateuna? Bai, sarritan etorten gara, bai. Bertakoak? Bai, bueno, basauritarrak, baina, bueno. Leku derra, ezta? Bai, oso polita. Gainera gaur eguaraldi ona, osea que... Bero apur bat, Bai, niko. Egun hemen biztak eta ederrak, Tana guzteko dena oso polita dago gaur. Eguraldi ona, osea que... Zu ni baino gehiago esotu gozu, nik Anboto, bueno, gero bai, Aloña eta Aizkorria Aloña dira. dana, bai. Udalaitz, danak. Met danak usten da. Bai. Udalaitzan ostien da honi zen, Bai. ezta? Bai. Ja, goiti buelta inda edo? Bai, claro, gantxa. Muy lasai hemen, zeo zer pikatu, eta etxe antxa ja. Oso ondo. Jendia badabil, apurtxoa, bueno, azteguna izan da, Bai. Kanpoko jendia bai, hor, Alicanteko bat, Valienteko batzuk. Danetik etorten da, gero da gehiago. Bueno, oso ondo. Vale, ba, zuri, venga, bai, agur. Zer, rebuelta inda? Bai. Kurtetik? Kurtetik? Bai, hori da. Sarri etortzen zate, o? Ez, aspalditxik etorri bari da, bai. Pentsa dugu, gaur ikidu gerreba irakaslien eta... Gisa. Ez dugu klaserik. Ja. Eta, molta batxo da, bai. Nunga zai? Ermukuak. Ermukuak? Bai. Eta, zibitu zate, menditxan asko? Ba, nahikoa. Bai. Etortze bai, jote gara. Leku desberdin eta? Bai. Ba, normalean Anboto ingurura eta, Duran galdera. Urgu leukitza, horretara. Ederra, ez da baita, Bai, oso politxa. Ez, behan azpien apurtxoet, zargorido hemen, bai, gorantza, aixetxu dugu. Hoitxe egin duzu belta? Ba. Gurutetik? Harto da. Lepa gorrenak oin, ez? Bai, hori gorra. Irabatxo bat? Bueno, gurutzia betiko lekuan da, ez? Bai, hori Esto movido. Está mogido, ez. Bueno. Venga. Agur. Bueno, hortxe kurtzia, Jo eta gertutxu, baina ondiokan urrein da, gaina ja zuzen goluz, hemen nahiko txo desnibel dau. Baina poliki jaukoa. Eta erronkia, akordau hasieran aipatutako erronkiaz, Gorbeiako puntan baten bat dantzan jartia zen gaurko erronka, baina ezin lortu. Jende gutxi eta dantzaririk ez gurutze inguruan. Honekin konforma biharko dozue. Maitia, pozez agurtzen dut zure etorrera.
nere bihotza pilipila aurkitzen da zu ikustean. Zoriontsu eta maiteki dantzatuko dizut agurrik beroena. Maitia, pozez agurtzen dut zure torrera, nere bihotza pilpila aurkitzen da zu ikustean. Zoriontsu eta maiteki dantzatuko dut agurri goxo eta ederrena. Maitia, pozez agurtzen dut zure torrera, nere bihotza pilpila aurkitzen da zu ikustean. Zoriontsu eta maiteki dantzatuko dut agurri goxo eta ederrena. Urriska eta lau harinak dira bihotzez zuretzat eginak, nere oinak nahi lukete, dantzik ederrena ongi bete, zuretzat nere maite polit paregabea, sutagar maitasunez natorkizu eskaintzera.